hoxe nahi, ni joatea, zu hemen lasai potogeratzeko nahi duzu nahi ginez. Ai, ezagutzen geha dizkite. Baina, inguruko guztia zer esan otasuta, eh? Boa, eta ase, susto eraman nuena, bat gaur ostain txibiriko tunan, eh? Gaur etzion bailtziko den boaik emango. Martin! Jaso idena! Tabiatu etxe aldera nire aurretik jaiko nizenean, eh? Zuzen geho! Gaur juntzian itzengo jau! Beste honekin, atzo bertan dantzatu nian bai arki errazki zena, eh? Listo, seko geratu dien. Zer dago patxarna? Etxean egin dago izango da noski. Hau garango zuela. Hau frutu txikiak egin dago da, hori seguro. Ai, gure itapa egiten zuela patxarana. Kaniken tamainoko frutuak egartzen zituen. Zemat eta frutu hondi jago, orduan da patxarana hobeago egiten zala esaten zuen. Bere leku sekretua zeukan, eh? Baxarana hartzeko ez pentsa. Hor garrana erreka inguruan hartzen omen zituen. Baina, ura ere azkenian, bere leku sekretua inori izan gabe joan zen. Ze kostatzen zitzen joan ari izatea, baxaranak nun hartzen zituen, nundik. Ez baina, ez holako xia zen gizuna. Eoskorra, zure itona bai. Ondio eta joaten zenean, eh? Berdin egiten zuen, bakar joan behar zuen. Hau da, bero sanua. Hemen txe.